14an ostirala, gure jaien hasiera iragartzeko susiriak jaurtitzen ari zela, Elizabeth Teordea Ruiz zinegotziari jarduera bat egin zion udaltzain buruak. Rodrigo García de Galdeano udaltzain buruak politikoki legezkoa den adierazpen bati aldez aurretik ohartarazi gabe, eta inolako jakinarazpenik egin gabe, neurriz kanpoko jokaeraz eta indarraren gehienezko erabiliz erantzun egin zuen. Zenbait lesio eraginez, osasunetzean baiestatu zuten bezala. Hori dela eta, udaltzain buruaren jarduerak eta ondorengo salaketek involuzioa dakarte adierazpen askatasunaren eskubidean. Eta zuzeneko izendapen baten bitartez kargura heldu den udal langile batek herritarro aukeratutako zinegotzi bat erasotu egin zuen. Bere eginkizuna hauen segurtasuna bermatzea denean, ez kontrakoa. Horregatik guztiagatik, sinatzen dugun zinegotzi eta zinegotzi hoiok elkartasuna eta babesa adierazi nahi diogu Elizabeth Teordea Ruiz zinegotziari, adierazpen askatasunaren eskubidea betetzen ari zela jasandako erasoaren aurrean. Elkartasuna eta babesa adierazi nahi diogu gertaera horiengatik udaltzain buruak haren aurka aurkeztutako salaketaren aurrean.